Bueno, hasi gaitezen. Hasi da grabatzen. Beraz, ongi etorri beste arratsalde zoragarri batera. Hola, osa, agua zabalkan gaude denok luguriek. Aurkezten dizuet amplifikadore operazionala. Lehengo gunean, atzo irukitxo batekin irudikatu degune osagai berria, bizarrera diferentzialekin, V plus V minus eta irteera bat. Hauxe da. Esan dizuen bezala, ez da osagai bat erdieroalekin eginda, transistorak eta diodoak bezala, baizik eta zirkuito bat bakarrik bera, egiten lehengo gurean ikusi genuena, pila bat amplifikatzen, eta sarrako eta irteerako resistentzia erakargarri horiek elektronikarako. Gogoratzen duzu amplifikazio aplikazioan nola genituen bi transistore ezpilu bezala antzekoak eta beraien baseak sarrera bezala hartzen genituen, horren irteera hartzen genuen irterako tensio bezala eta pila bat nola amplifikatzen zuen. Hasierako etapa, operazionalaren hasierako etapa, horrelaxe dago gutxi gura bera konfiguratuta. Sarrerako bi transistore horiek izango ziren, nik azpian jarri nuen intensitate iturria hausi izango zen, goian erresistentziak beharrean transistore bat, erresistentzia moduan lanean, honen ondoren, gero, oraindik beste amplifikazio etapa bat, eta azkenik, etapa bat potentzia emateko. Hemen, tensio amplifikatzen nahi gea, eta behin tensio hori lortu dugunean, kargari, potentziarekin hornitzeko, batez ere intensitatearekin hornitzeko, beste potentzia etapa bat. Amplifikador operazionala, osagai pila bat, baina simplifikatuta eredu simple horrekin. Hau, da, UA zazpilau bat. Guk erabili behar duguna, laborategian eta proiektuan, hau izan berda, oso antzekoa. Beste transistori mota batzukin, baina ideia berdina. Amplifikazio diferentzial etapa bat, beste bigarren bat amplifikazio gehiago onditzeko, ailegatzeko behar dugune balia ondi horietara, eta potentzia irtera etapa bat. Hori bakarrik. Eta orduen, ideia hontan oinarrituta gaur datu informazio zakarra eman behar dizuet. Atzo, eredu politak, zirkuitu labur virtuala perfektua, eta bar, irabazpena infinitoa, gaur benetazko balioak ikusi behar ditugu. Atal honetan, ezaugarri errealak ikusi behar ditugu. Beraz, aurkeztutan nahiko. Lehendabiziko ezaugarria, hementxe ikusi duguna. Operazionala zirkuitu bat da. Zirkuitua da. Eta zirkuitu bezala, zirkuitu honetan aztu zaite erakustea, elikatuta egon beharko da. Zirkuitu horrek funtzionatzeko, bera elikatuta egon beharko da, barneko osagai guztiek tensioak amplifikatzen tabar egoteko. Ikusten baduzu interneten, hemen genituen zirkuitu horiek, TL0 edo 7 bat amplifikadoreak ikusiko dituzue, VCC eta minus VCC elikadurak. Behar dugu entxufatzea, elikatzea, funtzionatzeko. Orduen, bigarren ezaugarri erreala bezala, hori jarriko dut. Elikatuta dago, eta orduan, lortu dezakegun irterako tensioa, ez da izan behar infinito. Mugatuta egon behar da elikadurara. Atorriko da bestaldetik ez. Elikadura. Hau irudikatu behar dugu gure simboloan horrelaxe. Bi sarrera diferentzialak, irteera, eta elikatzen dugula irudikatzeko jarri behar dugu hemen VCC eta minus VCC. Horrek mugitu behar dugu honek lan egin dezaken tensio tarteak. Hau da, irterako tensio hau ez da inoiz izan behar elikadura baino altuagoa. Egon behar da minus VCC eta VCC tartean. Ezin dugu amplifikatu 15 eta minus 15 voltio jartzen badugu, ezin geha hortik pasatu. Ezin dugu jarri 20 voltio, 1 voltio. Ez da, beti egon amplifikatzen bider 100.000, 200.000, asetu arte, unutzaile gatu arte. Eta ez hori bakarrik, hau ere jarri dizu dana, egiare ez da. Zeren esan ikusitu zuen bezala, hau zirkuitu da bar da, transistorekin eta bar dago eginda, bakizu transistoreak badaukate beraien azetasun tensioak, beraien 0,6, 0,2, orduan, irteeran ere zirkuito hori ez da gai izan behar justo elikadura tensio hori matea. Eman behar digu, antzeko balio bat,
baina esaten zaio ez VCC baizik eta minus VSAT, azetasun negatiboa, minus azetasun tentsioa, eta positiboa. Direla gutxi gora bera, biak, VSAT, pixkat txikiak. Gutxi gora bera, VCC, ken 1,5 voltio inguru. Elikatzen baldin badegu. Hoi, nirea zan? Ez. Elikatzen badegu 15 voltiokin, gehienez 13,5 voltio izan behar dugu irteeran. Orain arte hori ez dugu ikusi, ez dugu mugatu. Hirugarren ezaugarria. Hemen jarri behar dut torre zirkuito ikusterakoan esan dizudan etapa horiek. Eskematxo bezala. Barneko operazionalaren eskema, oso simplifikatuta, izan behar da hauxe. Lehengo guneko aplikazioan ikusi genuen amplifikazio diferentzial etapa, etapa diferentziala, sartzen direla bi tensio, bi mutur, V plus eta V minus. Honek jaman behar digu amplifikazio balio altu bat, oraindik behar izan behar dugu, behar ditugun K, 1000ko horiek lortzeko, bigarren etapa bat, etapa amplifikazioa, amplifikazio etapa, bigarren bat, amplifikazio etapa, biek dira amplifikazioa, baina hau diferentziala, hau amplifikazioa zuzenean. Eta gero azkenik, behin hemen jadaukagunean gure amplifikazio potoloa nahi duguna, K bider VD, 1000, orduan, karga bat jartzerakoan gure irteerako mutur horretan, karga bat jartzen baldin badegu, honek behar izan behar duen intensitatea, edo tensioa negatiba baldin bada, xurgatu behar duen edo, onartu behar duen intensitatea, hori eman behar digu, intensitate hori landu behar du potentzia etapa batek. Hemen irteerako etapa esaten zaiona. Irteerako etapak. Etapa. Eta esan dizudan bezala, hau dena zirkuito bada, beraz, eta honek ere horlaxe behar du, hau elikatuta egon behar da VCC-rekin, gainetik, VCC, eta azpitik minus VCC-rekin, orokorrean elikadurari simetrikoa da, badaude operazionalak VCC eta 0 artean egiten duten lanak, baina gaienak horrelaxe. Eta adibidez, amplifikazio honek ematen baldin badigu hemen 10 voltio, karga honek behar duen intensitatea, potentzia ez datorri behar hauen datik, baizik eta etape honetatik. Hemendik etorri behar zaigu, irterako tensioa, tensio hori positiba baldin bada, edota negatiba baldin bada, hemendik sartu behar zaigu. Iazpio. Potentzia lan hori azkeneko etaparrak egin behar du. Hau bakarrik tensioarekin amplifikatzen aritu behar dira. Eta hauek ere zirkuituak direnez, hauek ere beraiek ere elikatuta gomarkeo dira. Orduen hori irudikatzeko horlaxe jarriko dugu, konexioak horlaxe. Etapa honek ematen duen intensitatea da gure aplikazioak behar duena. Beste hauek lan egiteko, amplifikazio hori emateko behar duten beraien intensitatea izen bat jarri behar diot. ICC. Eta honetik sartzen bada, sarutza joan gara, ICC. Zeren potentziarekin lotu behar dugu balioiek, pixka eta horrexo. Pixka ikusteko, pentsatzeko ze potentzia dagoen hau konsumitzen edo absorbitzen. Eta intensitate hauekin lotuta, laugarren ezaugarria. Hau eskema, zirkuito bezala eskema, ideiak, jarraitu behar ditugu intensitateen bide hauek jartzen, argi jartzen. Eta hau bai, gustatzen zaigula galdetzea. Ikusten baduzu lehengo uneko PDF-an, parziala prestatzeko dokumentuan, hau bera daukagu. Irudikatu behar dut berriz operazionala gure simboloarekin, betiko simboloarekin. Hemen izan behar ditu bi sarrera diferentzialak, ez dakiz zirkuito batean, konfigurazio batean, eta bera egon behar da elikatuta VCC-rekin. Hemendik, eta hemendik, minus VCC-rekin.
VCC, VCC, eta lurra baldin bada, hemen positibo eta hemen negatibo. Demagun irteeran berriz, badaukagu karga bat, RFL, hemen VO, eta hemen marraztu behar dugu gustatzen zaigun zerbait galdetzeko. Direla, alde batetik, batez ere, amplifikazio bi etapa hauek berai xautzen edo behar duten intensitate hori iturrientatik dator. Orduan irudikatu behar dut, ICC horren bide guztia, ICC etorri behar da mendik, amplifikadore operazional barrutik, eta bultatu behar da hor. Beraz, honek, berak lantzeko, amplifikatzeko behar duen ICC intensitate hori horrelaxe marraztu behar dut, eta bere bidea izan behar da horrelaxe. VCC-tik minus VCC-ra. ICC. Hoi da, operazionalak behar duen intensitatearen zati bat. Bestalde, irteeran baldin badukagu tensio positibo bat, hemen amplifikatuta, 2 voltio, 4 voltio, 6 voltio, kargari eman behar dion intensitatea operazionalak ez dator hemendik. Dator hemendik, dagoela kudeatzen hemengo intensitatea iturritik. Beraz, tensio positiboa baldin bada, honuntza ilegatzen zaion iazpio, irtenako intensitatearen bide osoa, eta gustatzen zaigu aldetzea, iturri honek eman behar du. Eta hemendik etorri behar da, intensitate horren bide osoa lurrera. Iazpio, irteera positiboa baldin bada, tensio bezala. Negatiboa izango balitz, VO negatiboa baldin bada, karga hortako intensitatea, etorriko zen horrelaxe mutur negatibora. Hemendik horoaxe. Iturri hontara. Hau izango zen, iazpio ere bai, irteako tensioa negatiboa baldin bada. Eta honen izenburua, korronteen bideak. Operazionalaren intensitateen bideak. Bideak, edo bidea, zagit. Eta pixkatxo bat pentsatzeko potentzia ikuspegitik, hemen operazionala bera, konsumitzen dagoen potentzia, operazionalaren potentzia, eskema honetan izango zen, ikustazue, intentsitate honen ondorioz konsumitzen ari garena, zirkuito hauen polarizazioaren ondorioz, eta baita ere kargari ematen ari garena, bi horiek jarri behar ditut hemen potentzia bezala, ICC dago VCC eta minus VCC artean, beraz, tensio diferentzia, bi VCC, bider VCC potentzia. Hauek ezaugarri horretan ematen digute. Hauek polarizatzeko, adibidez laborategian edo eta proiektuan ere erabili behar duguna, miliamper pixka batzuk dira. Miliamper terdi, 2 miliamper, eta hau, 15 minus 15. Eta bestaldetik ere badago, operazionala ere badago ematen intensitatea kargari, iazpio. Bere, bi VCC arteko tensio diferentziarekin, kasu honetan VCC ez. Beraz ere potentzia izango zen, ematen baldin badago, VCC bider iazpio. Hoi da, bera, konsumitzen edo, dagoen potentzia. Balio horiekin ez ditugu zenbakiak egin behar. Eta, gure aplikazioan lortzen ari garen potentzia, iazpio jarri dut. Izen hauekin. Izango zen, VO bider iazpio. Irtenako tensioa bider iazpio. Hemen ere, jartzen badegu V, I bider R bezala, izan behar dugu RL bider iazpio berbi. Besterik ez. Ez ditugu ez zenbakirik egin behar, ez ditugu ez da galdetu behar, ez gara hilegatu behar. Barruko balio hauekin ariketak egiten. Baina eskematxo hau, marraztea eta argitzea bai. Beste puntu bat, ere oso garrantzitsua, pila bat gustatzen zaiguna galdetzea. Ikusiko duzu dokumentu horretan. Bosgarren ezaugarri erreala,
Hemen, elikadura atalan esan dizet, irterako tensioa gehienez VCC, ez gehienez VSAT, hor transistoreak behar dutelako beraien 0,2, 0,7 tensioak, 13,5 edo voltio terdi gutxiago. Ba, hori ere ez da zehatza, hori ere ez da izan behar zehatza. VO max 13,5 dela, esan dizela, hau ere aldakorra izan behar da. Benetazko balioa, oraindik nik esan dizudana baino txikiagoa da. 13,5 baino txikiagoa. Gure aplikazioaren arabera. Honen eragina, honen zergatia da irterako impedantzia, RO. R azpio, naiz eta txikia izan, 0 izango balitz, hemen ez genuke arazorik izango, baina 0 ez denez, nola jarri dugu, bai 0 ez denez, omio, pixka bat, 0 ez da, baina naiz eta txikia izan, balio finito bat dauka, horren eraginez, hau gertatu behar da. Zergatik? Ba, izan behar dugu gure operazionala, V+, V-, R infinito jarri behar dut, hemen gure amplifikazio aplikazioa, eta hemen dago RO, hemen dago, hau 0 izango balitz ez genuke arazorik izango. Demagun RO dela eunomio. Hau konektatzen badegu, eunomiora, hemen izan behar dugu, hemen erdia, honen erdia. Hemen 13,5, hemen erdia. Hau da, serien daukagu beti RO, gure aplikazioaren kargaren erresistentziarekin. Horren ondorioz, irudikatu behar dugu, honen arabera, zenbat jeisten dan irterako tensioa. Hori irudikatu behar dut. Begira. Ia. Eta hoxe daukazu horre, teorian, txukun-txukuna, irudikatu behar dut. RL arabera, RL arabera kilomiotan jarrita, 0-tik 10 kilomiota, eta gainera modu esponentzialean, hemen, bueno, 0, bai, hemen bat jarri behar dut, eta hemen 0,1, txatxiki bat, eunomio, bai, eunomio, kilomio bat, 10 kilomio. Eta hemen irudikatu behar dut, VO max. Egoera normal batean, hau 0 izango balitz, VO max izango zen beti. VCC baldin bada 15, adibide bezala, balio erabilienetako bat, 15, hogei, VSAT izango zen 13, axola gabe zenbat jartzen dugun hemen kargan. Baina, hau daukagu hor barruan, adibidez, laborategian erabil behar duguna eta proiektuan ere, usteot ezaugarri horritan, RO da 200 ohmio. Ez da horren txikia, hortxe dago. Horren ja, hemendik azpira hartzen baldin badugu RL, ja, hau hasi berda jaisten, eta hori da gertatzen dena. Honen ondorioz, tensio zatitzaile badaukagu hemen, epiresistentzia serioiekin. Hemen, hau txikitzen jaten bagea, hemen izan behar dugun tensioaren forma izan behar da, hau. Hola xiko zerbait. Hola xiko zerbait. VO max joan behar zaigu murrizten pila bat. Hor, adibide bezala daukazue. Amplifikadore honetan, TL0 bat honetan adibide bezala nabilela erabiltzen, balio guzti hauek hortik daude atera eta proiektuan erabil behar dugulako eta bar. Hemen, 200, hemen jartzen baldin badegu, lareunomio, izango zala, hemen adibidez, 0,4. Karga baldin bada 0,4, behiratzazue. 0,2 eta 0,4, hemen ditugu honen bi eren. Osa, honek eman dezaken, maskimoaren bi eren. Kasu honetan dala, 9. Demagun hau dela, hau da, 10,5, eta hau, 9. Eta hau voltiotan. VO max voltiotan. 9 izango zen. Zenbat jeitsi dan. Osea, elikatzen daia 15ekin, erresistentzia txiki bat jartzen baldin badut, gehienez irteneran 9 voltio. Honen ondorioz.
Orduan saiatu behar gea lan egiten, hemen ez dakit, karga resistentzia altuekin, edota diseinu irizpide bezala, guk diseinatzerakoan irterako resistentziak edota ikusterakoan zer resistentzia duen hemen jartzen dugun zerbait, txikia baldin bada edota moskeatzen hasteko edota esateko, ia, gehienez, ode gutxienez izan berko da resistentzia ontakoa, erabili behar dugu intensitateak. Egoera guzti honetan, zeren hemen izan behar dugu karga resistentzia, izan behar dugu ere bai berrelikaduraren resistentzia, oza, konexio asko egon daitezke. Orden, begiratu beharrean resistentziak, begiratu behar dugu gure aplikazioan ze intensitate dago ematen gure operazionala. Eta irizpide bezala, diseinatu behar ditu, irterako intensitatea edozein aplikazioan 4.000 amper baino txikiagoa izateko. Hemen, tensio gutxi erortzeko, 4.000 amper bider berri noiek dezima batzuk izateko, eta asko jaisteko. Gehienez 4.000 amper eta gehiegi izango zen. Diseinu irizpidea. Eta zergatia, hori, hemen ez erortzeko behar dugun tensio maksimo hori honen ondorioz. Orden, grafika ere hau guztien zaigu azaltzea. Zergatia, lusumentxe dukazue. Ojo kuidau da hori, ojo kuidau bat eta beste ojo kuidau bat. Honen ondorioz, gauzak aukeratzerakoan, zer resistentziak aukeratzerakoan adibide bat jarri behar dizutu nahi. Eta atal berri batean jarri ditut. Baitzango zen, 6 ez? 6. Ja, izen burua horintxe. Egora praktiko bat, nahi dugu diseinatzea amplifikazio normal bat. Amplifikazio positiboarekin. Hau da atzo aztertu genuena. Nahi dugu VI hori amplifikatzea. Bider bi, bider lau, ez dakigu, zerbait. Orduen erabili behar dut amplifikadore positiboaren konfigurazioa. Zirkuitu hau ikusi genuen atzo, aztertu genuen. VO, R2, R1, eta gure aplikazioan hemen RL bat izango genuke. Behar dugu VI amplifikatzea, resistentzia hori kargatzeko. Atzo ikusi genuen VO hori dala VI bider bat gehi R2 zati R bat. R2 zati R bat. Bale. Horain, arazoa. Begira. Operazionala hemen dago, hornitzen, intensitatearekin, potentziarekin, gure kargari, iazpio, positiboa baldin bada horrelaxe, baina berreliko durako resistentziak ere bai. Suposatu dela 10 voltio. Hau 10 voltio. Hau behi, intensitatea horrela zetorren, goratzen duzea, alutza zetorren, tak. Honek ematen du. Beraz, berrelikadura resistentzien intensitatea ere, BN operazionalak ere ematen du. Beste zerbit elikatzen badegu, zirkuituan beste zerbit jartzen badegu, beste intensitate bat. Orduan, kieto, intensitate horiek 1000 amper batzukoak izan behar dira. Bale, hau nire aplikazioan behar dut. RL da. Baina, hauek bai, hauek nik aukeratzen ditut. Eta aukeratzerakoan, suposatu hartzen ditugula, bi hauen batura, beraien arteko erlazia ez dakit. Amplifikador horretzeko, hau izan daiteke 10, hau 5, hau ja 2, bider 3 izango zen. Suposatu, nik aukeratu ditudan bi resistentzia horiek, batutzen dutela beraien artean 15 kilomio. Batuketa, berain arteko erlaztia izan daiteke ez dakit bat eta 14, orduan amplifikazio, bakarku, 14 eta bat, amplifikazio handia lortzeko, baina berain artean 15 batutzen badute, bueno, begira, egoera okerrenean, hau maksimoa daukagunean, VSAT, VCC 15, jarri behar, hau izango balitz 15 voltio, gure adibidetan. Ez da lan, inoiz alegatu behar, da bakarrik ikusteko. Hau maksimoa denean,
intensitatea gutxi gora bera izan behar da miliamper bat. IBN gutxi gora bera, miliamper bat. Bueno, betetzen dugu hemen esan dizu dana. Baina, bueno, eta 3 miliamper geratzen zaizkigu RL hau hornitzeko. Orduan RL balio minimo bat izan behar dugu, eta da. Vale, ondo gabiltza. Hauek, bikoitza egiten badugu, bien batura baldin bada 30 kiloohmio, orduan IBN, 15 zati hori, miliamper erdi bat. Pues, hobeto, total, ez? Hauen erlazioa behar dugu amplifikazioak eta lortzeko, arrazorik ez. Orduan, diseinu irizpide bezala, proiektua egiten duzuenean, eta laborategian, igual laborategian ez daude horren beste aukera, baina beti gogoan izan, zerbait behar duzunean, beraien balio totala izatea, irizpide bezala, erresistentzia handiena, R handiena, bietako R handiena jarri dut. Hartzen da, 33 kiloohmiokoa. Handiena horrelaxe hartzen baldin badegu, edo handiago erartu izakegu, intensitatea hau baino txigo izan behar da, gainera beste bat izan behar dugu, eta erresistentzia totala hori baino altuago izan behar da, orduan, irizpide bezala, hau egin dezagun. Irizpide praktiko bat bezala. Bale, hau behar izan behar dugu, Hau galdetu dezakegu teoria bezala, ojo kuidau hau. Baina hau behar izan behar dugu. Igual, ariketa bezala egitera konzert, edo da proiektua. Irabazpena, infinito, ez da infinito. Guk infinito ari esker bat zati beta, geratu zitzaigun irabazpena, baina ez da infinito. 7. Ez da infinito. Handia da, baina ez da infinito. Beste ezaugarri real bat. Demagun, hartzen dugula berriz, TL honena, laborategian daukegun horrena. Horren ezaugarri horretan agertzen den minimoa, uste dut. 200.000 ingurukoa da. 200.000 ingurukoa. Horrek eragin behar du hau xe. Oso handia, horrek eragin behar du, operazionalaren erantzuna hau xe izatea. Irudikatzen badut. Operazionalaren erantzuna, VD. VD, ada bera. Eta hau V azpio. Egoera ideal batean, irabazpena baldin bada infinito, hemendik ni sartzen badut tensio positibo bat, nahiz eta txikia izan, mikrovoltio bat sartzen badut. Mikrovoltio bat irabazpena infinito da. Orduan, amplifikatu behar du bide den infinito, eta asetuko zan hemen. Hau ez marraztu, asetuko zan horrelaxe. Bai. Hau izango zan erantzuna. Beti V-sat. Irabazpena infinito izango balitz. Eta sartzen baldin badigu minus mikrovoltio bat, bider infinito, emango zigun berehala minus V-sat. Baina, espiatzazue. Mikrovoltio bat sartzen baldin badigu laborategian, benetazko amplifikadore bat egin behar du mikrovoltio bat bider 200.000. Zuko goratzen zen bazen, bazpare. Mikrovoltio 6 negatibo ez, bider bost. Ez da infinito da. VD, sartzen badin baregu mikrovoltio bat, irteera da 0,2 voltio. VD, baldin bada 10 mikrovoltio, ez dugu izan bere erantzun hau. Irteera da VO, hauek dira, 2 voltio. Sartzen baldin badegu 50 mikrovoltio, irteera izan behar da 10 voltio. Osea, irabazpena finitoa denez,
tensioiekin irabazpen lineal bat daukagu. Beraz, benetazko erantzuna ez da izan behar idealarena. Benetazko erantzuna izan behar da, demagun 50 mikrovoltio ditugula. Mikrovoltiotan jartzen badut hemen 50. Irabazpena zen 10. Hori, irteerako tensioa hemen 10. 10. Eta minus 50 sartzen badugu. Minus 10. Minus 10. Eta mendekotasuna horrelaxe. Noiz arte? Asetu arte. Asetu arte. Minus U besat eta U besat. Hortzaino. Hortik aurrera jarraitzen badegu tensioa igotzen, orduen ja, eman beharko zuen hori bider 213 baino gehiago, baina ezin du eman gehiago, beraz, asetzen zaidu. Eta hemen negatiboan berdina. Eta zenbat da balio hau? Operazional horren kasuan izango zen 13,5 minus 13,5 zati 200.000. Eta hori ateratzen da 67,5 mikrovoltio. Minus 67,5 mikrovoltio. Bi balio hoien artean erantzun lineala daukagu. Ez talako perfektua. Hala ere, gure lanean aritu behar gehan tensioak, sensoren tensioak eta mikrovoltio horiek baino asko ze handiagoak izan behar dira, baina hemen milivoltio batera bagoaz gerturatzen. Osa, erantzun lineala irabazpen finitoarekin. Eta azkeneko atara, 8. Hemen bildu behar ditut beste xelebrekeria batzuk, operazionalenak ez ditugula ez galdetu behar, ez aztertu, baina jarri behar ditut denak batera. Azkeneko atara honetan, hemen, 8. Amplifikadore operazionalaren ez idealtasunak bezala dituzue. Operazionalaren ez idealtasunak, da? No linealidades. Ez, idealtasunak ez, bueno. Denak bilduta. Geratzen zaizkigunak, edo eta ezagutzen ditugun batzuk ere bai, eta mentxe bildu bat dizkizuet. Zuek ez marraztu, zeren. A ber, hemen bai. V plus eta V minus artean, gure operazional idealan hartzen dugu resistentzia hau infinito bezala. Esaten dugu, intensitatea ez da sartzen. Baina hori ez da gia. Barneko resistentzia handia da, baina finitoa. Beraz, lehenbizikoa hau. RI. Gainera, irudikatzeko hemen izazten diren intensitateak badaudela, nahiz eta txikiak izan, nahiz eta guk ez erabili, hori irudikatzeko horrelaxeko eredutan sartzen da. Irudikatzen dira, honetan sartzen diren intensitate txiki horiek, iturri txiki horiekin. I plus, eta hemen beste bat. I minus. Zerbait badago, txikia da. Bole. Irabazpena. Irabazpena honek ematen du. Gure ereduan mendeko iturri honek ematen du. K bider V infinitoa aztena. K finitoa. Irterako resistentzia ere ez da ideala. Existitzen da hor dago. Eta hemen ikusi duzuen grafika honen problema ematen digu. Vale. Beste gauza xelebre bat. Zagin marraztu zuen. Gai izango bagina neurtzeko laborategiko operazionalei hau, ostiloskopio edo tresna zehatz batzuekin, hartu behar dugu bat, eta behar zaigu, hau, zerotik pasatu beharrean, igual, neurtu behar dugu, astetu zaigu, azten da igotzen, eta 0 voltio sartzen dugunean, irteran daukagu minus 2 voltio. Osea, mugitu bezala egiten da erantzun hau. Edo gertatu daiteke honetan mugitzen, bai?
tal, eta 0 voltio sartzen dugunean, igual ematen digu, amplifikatzen digu, voltio batera, 2 voltiotara. Igual horren beste ez da, Orden, mugimendu honi, offset, mugimendu honi, hau ere, errore bat dauka honek, offset esaten zaio. Eta hau irudikatzen da ereduan, horregatik esan dizuetez marrazteko, horrelexiko iturri batekin. Minus más, V, i offset, bezala. Ezabagarri horritan horrelexe ematen dutena. Eta hori bai. Eta beste pare bat gehiago. Demagun zer? Demagun? Bai. Demagun gabiltzala amplifikatzen seinale alternoak. Txikiak baina alternoak. Tak, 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 tak. Eta hemen ateratzen zaigu, hori amplifikatuta, baina, jode, atzerapen batekin. Osa ez dio jarraitzen. Honek ere behar du bere abiedura erantzuteko. Orden hori ere, irudikatu behar dugu. Atzerapen hori, erantzun honen atzerapen hori, hemen angulo batekin, desfase batekin. Atzerapena ezela. Atzerapen ere izan behar du, atzerapena. Eta hori ez bakarrik. Demagun, seinale alterno bat beharrean sartzen dugula seinale azkar bat. Eskaloi bat sartzen dugula, superazkar, tak-tak. Eta ben irteeran ikusten dugu, jode, atzerapena gainera kostatzen zaiola horri jarraitzea. Hor badauka horre abiadura moteltasun bat, orduen hori irudikatu behar dugu, beste bloketxo batekin. Sartzen badiegu horrexiko sarrera bat, bere erantzuna izan behar da, pues RCM antzeko, kostatu behar zaio, denbora bat, moteltasun bat. Ideia bezala moteltasuna, eta ezaugarri horritan horrelaxe ematen dute, slew rate. Slew rate. Zenbat denbora behar du eskaloi bat jarraitzeko, edo igotzeko. RC baten dau denbora, izango da. Hau bakarrik biltzeko, gauza horiek ez gain, hemen daudela, beste batzuk ere badaudela. Eta ezaugarri horritan, horrelaxe emango dizkigute hauek piko amperrekoak, hau ere ez dakiz zen, batzuk milivoltio batzuk ere badituzte. Eta zen bezala garantizioak esan ditzudanak, Hau ez dugu batetzen. Adibide bezala, badaukazu hor teoriako horrelako transparentzia bat, ariketatxo bat, egin behar dut, ariketatxo hori, daukala zer ikusia irabazpen finitoarekin. Sartzen baldin badiegu seinale txiki bat, mikrovoltio batekoa, eskatzen digute irteera marraztea. Gure TL08 amplifikadoreenetan. Adibidea. Edo ariketa adibidea. Hau dago, teoriako G3 10. horrian. Ni beste zenbaki batut nabil jarraitzen. Gutako 5. atala da. Hau da, erderako transparentzia horietan, 3. gaia 10. transparentzia. Eta hau esaten digute, jarri behar dut. TL08 bat hori, horren sarrera bat jartzen digute, eta marraztea, venga. TL08 bat, badakigula daukala berreun binako irabazpen hori, eta VI plusean, hau lurrera, eta hemen VI, zuzenean. VI. Elikatuta 15 minus 15. VO. RL. Begira, konfigurazio berria. Hasieratik operazionala ikusi genuenean, berrilikatu egin dugu. Hemen berrilikatu gabe dago. Hemen dago amplifikatzen bider 200.000. Zen TL08 hori da, eta honen irabazpena da 200.000. Eta eskatzen digute, sarrerako seinalea baldin badau. Ez denbora uste dut ez dela garrantzitsua, ez. Eta, a ber, 20, 40,
Hogei mikrovoltio. Gero igotzen da, berrogei. Minus. Igotzen da, horrexe. Suposatu dezagun, hau da lau behi, sartzen ari garela tensio baju bat, baina forma horrekin. Orain, 160. Igotzen da, 160 mikrovoltiotara. Eta jaisten da, 30 mikrovoltiotara. Uste dut hau dala. Eta eskatzen digute, irudikatzea, VO. VO bi egoeratan. Irudikatu VO. Hor, RL baldin bada 30 kilomio. Eta RL baldin bada kilomio. 0,4 kilomio. Bai ez? Bai. Bi kasu hauta. Eta be, este kolorera hartu behar dut. Eta kalkuladora. Ipa. Venga, -20 mikrovoltio. Hau, ideala izango balitz, irtera egongo zen asetuta, minusu besat, hasi gaitezen honekin. Baina ez, -20 mikrovoltio. Horrek amplifikatzen du hori, bider 200.000. Jazen bat ateratzen den. 20 mikro, bider 200.000. -4 voltio eman behar du gure laborategiko -4. Eta hori irudikatu behar dut beste eskala batean, gorria, hemen, -4. Hauxe, honutzaino, -4 voltio eman behar ditu. Honen eskalak ezberdina dira, -4 voltio. Gero pasatzen da, hemen, 40. 40 bider 200.000, 8 voltio. Lau, hemen 8. 8 voltio. Hemen behar dut 8. Honutzaino. Eta bitartean, hemen nik honuntza pasatzen denean, hemen linealki joan behar da. Holaxe. Holexeko zerbait. -4tik 8. Hori izan behar da erantzuna. Horain. 160 mikrovoltio, egin behar dut hori, bider irabazpena. Bider 32 voltio. Sartzen bat dugu hau, honek amplifikatu beharko zuen 32 voltio. Ezin duela. Asetzen delako, hau bat dima da VCC, hau asetu behar zaigu, 13,5 voltiotan. Bale, orduen jarri behar dute, muga hori jarri behar dute hemen, hau 4, 8, 12, 13,5 hemen. Adibidez. Baina, ez naztu hemen grafikak, txuri alde batera eta besteatu ba. Orduan, puntu hau igo berko zen, 32. Dagola horren hor goian. Orduen, joango zen horrela igotzen, superazkar, hemen igo dan bezala, pum, 32 baina asetu den behar zaigu. Hori baino gehiago ezin du eman. Eta noiz ailegatzen da bali hortara? 67,5. Hor grafikan jarri duzuen 67,5. Hau ailegatzen denean 67,5. Demagun dagoela hemen. 67,5 mikrovoltiotan. Mikrovoltio, hau asetzen zaigu hor. Zeren, irtera da 13,5. Berriz, hemen, hasi behar zaigu. Jeisten. Asetu dagoen behar da. Ez dagoen beharrea horre 32 voltiotan. Eta
hogeita hamar, zenbat izango zen? Egin behar dut. 6, ez? 6, bai. Sarrera bat ima da hau, hori bider berrun bila, 6. Hemen izango genuke, 6 da. Eta jitxiko zen horrela. Horrelaxiko seinale txiki bat sartzen bat digu operazioen lanari, errealari, horrelaxiko irtera bat izango genuke. Ez ba? Ez ba? Honekin bai. Honekin bai. RL aldatzen badut, RL jartzen bat dugu, zer gertatzen zen? Horrelaxiko resistentzia txikian irteeran, irteak resistentzia hori ez da horren txikia konparatuta honekin, beraz, hemen tensio zatitzaile horrek eragin behar du asko jeistea. Irterako tensioa RL horretako, horia jarri behar dut. VO max 0,4 kilomioentzat, gogoratzen baduzu edo apuntatu baduzu grafikan, zan 9 voltio. Honentzat, gehienez, operazionalak eman dezeake, irteeran, VO max 9 voltio. Beraz, honentzat, ariketa izango zen 9 voltiorentzat. 9 voltio noiz ailegatzen da, 9 voltio zati 100.000 egin behar dut, 9 zati 100.000, 55 mikrovoltio. Hau da, orain gertatu behar dena da, horia jarri behar dut, 0,4 karga horrekin, jarraitu behar dugu izaten seinale hau, horrelaxe, baina orain, lehenago asetu behar zaigu, adibidez, 54 demagun, hemen dagoela, hemen dagoela, 55 mikrovoltio, hemen asetu behar zaigu. Duene, asetu behar zaigu lehenago, asko zelenago, hemen. 13,5 voltiotan beharrean, jo bat, 9an. Hau da gertatu behar zaiguna. Bestinekotan berdina jarraitu behar du, hemen asetu behar zaigu lehenago, eta horrelaxe jarraituko genuen. RL txikiago bat da, hau gertatu behar zaigu. Beste hau. Eta marka bat da, horixe. Bale, gure lagun elegante operazionalak baditu bere arazotxoak, Bai, hau bider 100.006 izango zen. Hemen 8, honi 6, bueno, pixkate ez da, atera oso eskalan berdina, baina 6 izango zen. Zerbait gezki egin dut edo esan, bale. Nik, zautuko diazu. Bala, 8 eta 6 daude oso horren eskalan, baina hori izango zen, bai. Gauza da, horia ezin dela pasatu 9tik, eta gorria ezin dela pasatu 13,5tik. Bale, atxeden da, orain txegin behar dugu.